Iruñerako Ibaialde ikastola oso egoera larrixan dau, eta elkartasuna da momentu hontan aurrera itxeko gelditzen den bide bakarra. Egonatik egan dator gure irrintzina. Guraso bezala uste dut ikastolok Euskararen eta Euskal Herriaren eraikuntza betetzen dugun funtzioa oso importantia dela. Lehen, era natural baten ematen sana, gure hizkuntza eta kulturaren transmititzaile eta erreproduzitzaile da gaur egun ikastola beste eragile batzuekin batera. Zentzu horretan, Euskal Herriko ikastola bakoitzak egiteko oso garrantzitsua dauka eta betetzen dagoen tokian. Euskaraz eta euskalduntasunean bizitzeko beharrezkoak garela uste dut ikastolak gaur egun toki guztietan eta batez ere Nafarroan. Nire ustez, euskerak Lodosako ikastola bide dau. Segatik, euskerak Nafarroan eta batez hegoaldean bultzatxo bat bide dauelako. Ikastolak hemen bai, Lodosan zergatik ez. Hori da herriratu nahi duen mezua. Eta ikastolak zertarako? Ni guraso bezala betzetan dute oso garrantzitsua dela ikastolak betetzen dabien papera, bai euskaraz bizi ahal izateko eta bai euskaraz hazi, hezi eta garatu ahal izateko. Elkarlanaren ideia eta praktika hori da azken finean ikastolaren funtzionatzeko era, sortu zenetik. Ikasle, irakasle eta gurasoen arteko elkarlana. Baita ere, gizarte hurbileko elkarlana, eta noski, ez degutziko ikastolen arteko elkarlana. Otsaiako 24an, ni Atxabatako plazan egongo naz. Otsailaren 24an, Arrasateko plazan egongo naiz. Etorri! Gonbidatzen zaitzuet danoi, zuen herriko plazetara, otsaian 24an, zuen aportazioa itxera. Otsailako 24an ni Eskoitzako plazan egongo naz. Eta zuek? Danon artean, Aretxabaleta, Eskoriatza eta Arrasateko plazak txamponez betetzen ditugu. Etorri zue laguntzera. Ekarri txamponak ikastolari laguntzeko.